Irune Agirre Tronkoso naiz, ordenagailuen arkitekturan doktorea, eta gaur egun ikerlaneko fidagarritasun eta zibersegurtasun metodoen talde arduraduna. Nire ikerketa lerroa sistema kritikoen segurtasuna bermatzean oinarritzen da. Sistema kritikoek gizartearen eguneroko bizitzan parte hartzen dute, adibidez, ibilgailu, igogailu edo garraio bideetan. Eta beraien kontrolagailuak huts egiten badute, pertsonen segurtasuna arriskuan egon daiteke. Nire ikerketak sistema horiek modu fidagarrian funtziona dezaten laguntzen du. Nire motivazio nagusia, teknologia berriek dakartzaten segurtasun erronkei aurre egiteko soluzioak bilatzea da. Beste ikerketa zentro eta unibertsitateekin kolaboratuz, enpresei soluzio lehiakorrak eskaintzeko. Gure lanak enpresen lehiakortasuna hobetzen lagundu dezake. Adibidez, adimen artifiziala modu fidagarrian integratzen duten sistema berritzaileak garatuz. Hau funtsezkoa da gizarteak sistema autonomoak segurtasunez eta konfidantzaz barnera ditzan. Etorkizunean sistema adimentsuagoak eta konektatuagoak izango ditugu. Horiek erronka berriak ekarriko ditu segurtasunean, adimen artifizialean eta zibersegurtasunean. Eta ezinbestekoa izango da hiru diziplina horiek elkarrekin lantzea. Teknologia berriak gizartean eta industrian benetako konfidantza sor dezaten.